vivir tu vida. Samba, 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 denbora itxaron behar da egun eguzkitxua txoriak zer manera. Zearen begi lehenik eta behin zorionak Euskal Herria eta zorionak nahi dugu Herri Harresiak egindako lanketa bai Euskal Herria mailan, bai Zizurrek. Komunikatuak, torturatuak eta espetxeratuak izan garela gure jardun politikoagatik eta ba bueno, hori ere badaukat pixka bat nahasia, pixka bat gaur, baino ospatzeko eguna da eta gehien bat eman nahi dio, nahi dizkiot eskerrak ba Herri Harresiaren dinamikaren baitan lan egin dugun guztioi. Neurri batean hau gure garaipena ere bada, Zizurren, Herri Harresian edo Euskal Herriko beste txokoetan lan egin dugun guztiona, eta bidea hori dela, beste guztiak, beste askok egon barko lukete ni gaur nagoen egoera berdinean, eta hori lortu arte ba, lanean eta borrokan jarraitu beharra dagoela, eta ere ba, muso handi bat Koldo eta Gorkari ere, eta espero hemendik ez denbora eskola ere posolako gehiago ospatzea, eta ba, mileske. Mileske.
txapuntu info.